Eguerdion dan hori. Lehenengo eta behin eskerri asko hitzaldi ekimen honetara etortia itxik. Egia hitzaletik argira izeneko ekimen honetara. Eta berak hitzaldiren izenak esaten dabe moduan, gaur da izenkita murgiren egiza atraten saiatuko ara, hitzaletik argira ekarten ibiliko ara gaur. Orduan dano dakigun modura, Euskal Herrian bizi dugun gatazka politiko honen arira, konfrontazio armatuen testuinguruan oso larriak eta tragikoak izan dira, bai estatu espainolak eta bai estatu frantsesak erabilitzako indarkerien eta errepresioen ondorioak, batez be arlo pertsonalari begira. Egoera eta ideologia aniteko 100 pertsonak bizitza galdu dabe aro eta testuinguru diferentietan. 100 pertsona zauritsuak, torturatuak izan dira eta ondalak itxirartze pertsona horredanak ez dira existiuten izan. Pertsona horredanak eskutuan egon dira, testa eduki esarpeirik eta ez da izena bizian ipe. Izan be, dano dakigun modura, krimen asko ukatuak, eskutatuak, eta inungo sinesgarritasunik ez dauken bertsio ofizialen bidez justifikatuak izan dira. Hortako batzu dira, Urigoitia, Zabaltza edota Almeria kasuak. Eta baitxa beste hainbat eta hainbat kasue, inor krimen horren erantzule einez eta inungo ondorio jasan ez dabenak, egileak. Dana gelditu dira Espainiako estatuen impunidadien babesian. Gaur egun, gatazka politiko oneri konponbide emoteko aproposa dan garai honetan, gatazkia sortu eben arrazoiak lantziagaz gain, guztiz ezinbestekoa da gatazkiak berak ekarri bezen ondorioari betinko kolpe eta horrek lehenengo plano bat ere ekartia. Izan be, hori zorrotzau bai egizari eta baitxa memorizari be. Hori dela eta, ezagoten mogura gaurkoan bereziki, argitxara ekarri nahi duz, estatuak itzaletan eskutatu nahi izabazan bi gazteren gertaerak. Danoak izuen modura, 1972ko irailen bizan, Espainiar estatuko segurtasun injarrak eraile bezen Jose Benito Mujika Xenki eta Mikel Martínez de Murgia Murgi. Horretarako, ezer baino lehen, eskertu nahi dutzau bai Xenki eta bai Murgin familiakideari, gaur honak guana hurbildu izana eta euren bizipen mingarriak zuzenian guri guaz konpartitzeko prestutasun erakutsi izana, baina batez be, gaurkoan eskertu nahi duguna da, hainbeste urtetan, hainbeste hamarkadatan ja, eindako biharra eta ekarpena Xenkin eta Murgin duintasunak eta memorizak bizirik iraun dezen. Amaitzeko, aipatu, Lekitxoko udalari bezkerrak emotia, egiari zor fundazioagaz batera ekimen haue babestu eta posible itxeitxik. Beraz, hau esan da, ekimenari hasiera emongotzau eta horretarako lehengoa izango da, bideo bat ikustia donok pizkate testuinguru honetan kokatzeko. Asko dira, gure herrian bizitako gatazkak piztutako sufrikarioak, eta guztiak dakarte atzetik, min eta atxekabe laino astun bat. Espainiar eta Frantziar estatuek erabilitako indarkeriak erantzun gabeko galdera gehiegi gordetzen ditu itzaletan. Egun, gatazka konpontzeko eskenatoki egoki batean gaudelarik, honen iturburuak eta ondorioak aztertzea ezinbesteko ariketa da, bakea noizbait lortu nahi badugu. Bide honetan, egia guztiak ezagutzea lehen pausoa da. Atera dezagun egia, itzaletik argira. Mi hermano Jonanza desaparece en extrañas circunstancias cuando acudía a una reunión con la organización ETA. 11 meses después, su cadáver aparece en una morgue donde la investigación judicial ya lo había buscado. El caso sigue lleno de sombras e interrogantes sin aclarar y aún así se ha archivado. Necesitamos saber la verdad. El 3 de marzo de 1976, la Policía Armada Española gaseó la iglesia de San Francisco de Gasteiz y ametralló a la gente que salía de allí medio asfixiada. 5 trabajadores resultaron asesinados y más de un centenar de personas heridas, la mitad de ellas de bala. Yo mismo sufrí una brutal paliza cuyas consecuencias fueron la pérdida del ojo derecho y más de un 90% de la visión. La versión oficial mantiene que la actuación policial se debió a que la policía tuvo que disparar para preservar sus vidas. Eso no lo podemos consentir.
Tenemos que acabar con la mentira. Tenemos que romper con la impunidad. Tenemos que lograr la verdad que nos niegan. 12 urte nituela, Guardia Zibilak Bilboko Amistad kalean, nire aita Jose Miguel Bustintza eta Gaizka Gaztelumendi erail zituzten. Bertsio ofizialaren arabera, tiroketa bat egon omen zen, baina lekukoen arabera ordea, kotxe batera sartzen zihoazela, tirokatu zituzten eta aita odolusten utzi zuten. Egia jakiteko garaia da. En 1984, las balas del terrorismo de Estado nos arrebataron a mi hermano Ángel Gurmindo y la de su amigo Perú. Fue un acto más de guerra sucia. El dolor por la pérdida de un ser querido es igual para todos. Queremos saber la verdad. Senki nire anaia, goizean lehiera irten zenean, Guardia Zibilak lepoan zauritu zuen. Mikel bere lagunak hitz egin zuen bere burua entregatuko zuela. Baina jarraian, 40 balaz tirokatuz hil zuten. Nire anaia azkenean odoloztuta hil zen. Antolatu dezagun etorkizuna bakean. Mi hermano Josu Zabala, que fue asesinado por la Guardia Civil que irrumpió en las fiestas de Fuenterrabía, igual que otros muchos casos, quedó impune. Quisiéramos saber la verdad. Ertzaintzak nere izpa, Inaz Zeberio, zainduta eduki zuten 6 hilabeten atxilotu ez bazuten ere. 1988ko ekainaren 5ean 13 balaz hil zuten pisu batean. Gorputza mugitu zuteneko aktaren arabera eskuak esposatuta zituen. Gure mina ez da inoiz oztopo izango bakea lortzeko. Un pelotazo lanzado por la ertzaina hirió gravemente en el vientre a mi mujer Rosa Zarra. Unos días después falleció como consecuencia de las lesiones sufridas. El consejero de Interior dijo que murió por muerte natural. 1980an nire anaia arrebaketanik 4, 9 eta 10 urte genituela, Batallon Basko Espainolek gure aita Angel Etxaniz tirokatuz erail zuen. Momentu horretatik aurrera gure bizitza eta gure amarena betirako aldatu ziren. 35 urte igaro dira eta justiziak oraindik ez du gure aterik jo. Mi padre, Ángel Berrueta, fue asesinado en su panadería por un policía nacional y su hijo. A mi familia y a mí nos arrebataron la vida que podíamos haber tenido con él. La memoria no se puede excluir según el origen de la violencia. 2009an izan nintzen atxilotua, azaroan, beste 35 euskal gazterekin batera. 3 eta 5 egun bitartea pasa genituen denekin komunikatuta, eta epailearen aurretik pasa ginenean gehienek torturak salatu genituen. 2 urte bitarte egon ginen denak espetxean, espetxealdi prebentiboan, eta epaituak izan ginenean, 40 absolbituak izan ginen, epaileek tortura zantzuak ikusi zituztelako. En enero del 2002, mi compañera y yo fuimos detenidos por la Guardia Civil. Durante 5 días estuvimos incomunicados con dicho cuerpo. Durante estos días sufrimos golpes, la asfixia mediante una bolsa y la aplicación de electrodos por todo el cuerpo. Todo esto bajo amenazas y vejaciones. Antes que nosotros, miles de vascos y vascas pasaron por este calvario. Y por desgracia, después de nosotros, también. La responsabilidad en la aplicación de la tortura no es solo del policía de turno, sino que también se necesita la implicación de jueces, políticos y medios de comunicación. Hace 30 años, mi hermano Mikel Zabalza fue visto vivo por última vez cuando fue detenido junto con su novia, su primo y un amigo por la Guardia Civil de Inchaurrondo. 20 días más tarde apareció muerto y esposado en el río Bidasoa. Mi hijo, Iñaki Ojeda Martín, tenía 20 años cuando los geos entraron en un piso y disparando, hiriendo gravemente a sus 2 compañeros y matándole a él con 19 tiros, 7 en el corazón. Queremos saber la verdad.
Necesitamos saber la verdad. Egia jakiteko garaia da. Hay que lograr la verdad que nos niegan. Ez dugu mendekurik nahi, baina egia osoa jakin behar dugu. Es hora de la verdad. Queremos saber la verdad. Egia jakiteko garaia da. Saquemos la verdad a la luz. Mis 6 hijos y yo queremos saber la verdad. Queremos saber la verdad. Es tiempo de saber la verdad. Egia jakiteko garaia da. Atera dezagun egia itzaletik argira. Bale, oine bideoa ikusi eta ekimenaz jarraitzeko Maiana Bustintzak egongo goen berba, Egia Sor Fundazioko kidea da bera, eta itzaletik argira lehen aipatu dugun dinamikia pizkatxu bat azalduko haitxuan hori. Euskal Herriko gatazkaren testuinguruan pertsona asko hil dira. Azken mende erdian bizi izan dugun konfrontazio armatuaren ondorioz pertsona gehiegi. Gure geografian mota askotako indarkeriak egon dira, min eta sufrimendu handia sortuz. Zorionez, indarkeriaren biktima batzuk aitortuak izan dira, eta hala nazioarteko legediak nola estatuko naiz autonomia erkidegoetako legeek ematen dizkieten eskubideak erabili ahal izan dituzte. Estatuaren aparatuek erabilitako indarkerien biktimak, ordea, orain dela 3 urtera arte existitu ere ez ziren egiten. Euskal instituzioetatik urrats txiki baina garrantzitsuak egin dira norabide horretan. Hala ere, oraindik bide luzea egin beharko da gatazkaren testuinguruan erabilitako indarkeriaren biktima guztiak aitortuak izan daitezen eta legeak ematen dizkien eskubideak erabili ahal ditzaten. Poliziaren indarkeriaren biktimez ari gara, espetxe politikaren, errepide kontrolen, eskuin muturraren, gerra zikinaren, torturaren, hiltzeko asmoz tiro egitearen edota sakabanaketaren biktimez, eta ezin ditugu ahaztu fopekiko edo estatu indar armatuak ustez enfrentamenduetan hildakoak. Estatuak eta haren segurtasun indarrek eragindako heriotza askoren inguruan gertatutakoaren egia, itzalez eta argitu gabeko galderez inguratuta dago oraindik. Kasu horietako batzoi buruz, abian jarri ziren ikerketa bakanek ibilbide judizia laburra edo goraberaz beteta izan zuten, eta ezinezkoa izan zen gertatutakoaren egia jakitea. Kasu batzuetan, froga perizialak ere desagertu ziren. Eusko Jaurlaritzak giza eskubideen urraketei buruzko oinarrizko txostena aurkeztu zuenean, esan genuen bezala, pozgarritzat jotzen dugu ordura arte kontuan hartzen ez diren, elementu berriak sartu izana. Oso nabariak eta irmoak direnez, elementu horiek desmuntatu egin dute, azken mende erdian gertatu denari buruzko tesi ofiziala. Hala, esaterako, estatuak eta segurtasun indarrek bizitzeko eskubidea urratu duten kasuak jaso dira. Hala ere, txostenak berak dio osatu gabea dela, eta kasu askotan ikerketekin jarraitu behar dela. Eta Egiari Sor Fundaziotik bertsio ofizialen kutxa iluna ere irekitzeko eskatu dugu. Itzal asko daude, eta argia behar da. Egia itzaletik argira atera behar da. Giza eskubidei buruzko nazioarteko legediak eta egia ezagutzeko nazioarteko eskubideak ez dute inolako bereizketarik egiten, giza eskubideen urraketak pairatu dituzten pertsonen artean. Berdinak dira pertsona guztientzat, pairatutako indarkeriaren jatorria edozein dela ere. Gure ustez, egia ezagutzeko eskubidea ezin da gauzatu beste eskubide edo mekanismo batzuekin lotzen ez bada. Hala nola, informazioa eskuratzeko eskubidearekin eta ikerketa eraginkorrarekin. Egia ezagutzeko eskubidea beren eskubideen urraketak pairatu dituztenei eta hildakoen senidei dagokie, baina baita gizarte osoari ere. Ezinbesteko elementua delako bakea eta bizikidetza demokratikoa lortzeko. Horregatik,
merezi du egia berreraikitzea. Mina errepikatzeko arriskutik blindatu ahal garelako prozesu horren bidez. Eta hori ezinbestekoa da memoria kolektiboa eta gertatutakoaren errelatoa eraikitzeko. Egia ezagutzea eta ezagutaraztea. Horixe da eta ez besterik. Gaur aurkezten dugun ekimenaren bidez lortu nahi dugun helburua. Egia zer gertatu zen, eta gure senideen heriotzak nola gertatu ziren jakitea. Horregatik, egia, itzaletik argira, izeneko gaurko ekitaldi hau. Burutzen ari garena, helburu argi eta zehatz batekin. Egirantz arraun egiten lagunduko digun tresna argigarria izatea. 1972an, Lekeition hil zituzten 2 gazteren heriotzaren inguruan gertatutakoaren egia osoa jakiteko. 2 gazte haien heriotzak Lekeitio eta euskal gizarte osoa astindu zituen. Euskal gizarteak oso gogor pairatu du frankismoaren atzaparkada altxamendu militarretik aurrera eta diktadurako 40 urte amaigabetan zehar. Testu inguru horretan, 1972an, Mikel Martínez de Murguía eta Jose Benito Mujika hil zituzten. Helburua beraz argia da, heriotza horien inguruko egia kontatzen saiatzea eta zabaltzea da hamarkada luze hauetan egon den zigorgabetasuna eta erabateko justiziarik eza salatzarekin batera. Erregimen frankistak eman zuen bertsio ofizialaren gandik haratago, Lekeition beste egi bat dago, beste bertsio bat. 53 urte igaro diren arren, bertsio hori bizi-bizirik dago oraindik Lekeitiarren oroimenean. Hau dela eta, zalantzan jartzen dugu erregimen frankistak zabaldu zuen bertsioa. Zerbait kontatzen ez bada, badirudi ez dela inoiz gertatu. Gure naia da guztion artean eraikiko dugun eta hurrengo belaunaldiek kudeatu beharko duten etorkizunean horrelako gertaerarik ez izatea. Gertatutakoaren inguruko egia jakin behar dugu. Egia osoa, gertatutakoa sekula berriz errepikatuko ez dela bermatzeko. Eskerrik asko. Juan Bengoetxea, berak 72ko irailen 2 horretan, Xenkita Murgiren, bera medikua da, ez dut esan, berak aukeri eukiban Xenkita Murgiren hilotzak aztertzeko, eta beraz, berak beren lekukotzi edo beren testigantzak kontatuko ditu hain. Zue badakizue, larun bata izan zen. Ordu batak aldera joan nintzen kuartelillora. Garai hartan sanitatea oso desberdina zen. Eta ni herriko medikua nintzen eta asuntok horrek hori forenseren lanak eta horrek nire bete beharra sartu ziren. Horregatik ja nintzen ara, behar ote ninduten galdu nien. Eta atara zen komandante bat, komandante normalki Lekeition ofizial edo suofizial izan zen mando daukala, baina komandante etorri zen lógicamente Bilbotek, eta esan zidan. Efectivamente, hay 2 cadáveres en el piso, pero no se preocupe porque va a venir un médico militar. Es jurisdicción militar. Bueno, baina gero, arratsaldeko 3:30, gutxi gora bera telefonoz deitu zidaten. Eta esan ere, don Juan, que no viene el médico militar y tiene que hacer el certificado, le va a acompañar el doctor Salinas. Kuartelillora joan nintzen, nire kotxea zetan Isidro hartu, eta azken momenton esan ziguten, va a ir con ustedes este señor por si necesitan algo. Paisanos Yanchita. Orduan nik esan behar dizut, lehenengo levantamiento de cadáver, gero autopsia,
eta hirugarren ikerketa, ez da? Orduan, levantamiento de cadáver. Joan nintzen Isidro eta hirurok, hori paisano horregaz. Etxe bizitzako batea, zu badakizue berre egiten dute etxea, ez da? 36 de tenderia. Baina, etxe bizitzako batea erabat apurtuta zeuden, tiroz. Eta pasillo sartu, ezkerretara, tenderiako gelara, eta eskumatara, beko kaleko gelara. Joan gintzen ezkerretara, gela sarreran zeuden mai txiki bat, 1,20 m, bider 80 zentimetroko, eta gainean zeuden temporizadores, erlojuen, metxak eta horre eta bar. Eta paisanok esan zigun, son para preparar explosivos. Vale. Eta gero, mai horretan eta balkoi erdietan, lurran, zenki zuen. Bueno, zenki izan zen, zenki zuen. Hori, ahoz gora, oinez balkoi ondoan eta burua mai ondoan, ez da? Zuzen. Eta bere eskerrako eskuan bat zeuden pistola bat. Bueno, hiltzen eta Isidro eta biok hitz egin genuen, como ha sido, erderaz hitz egin genuen, eta se habrá acercado a la ventana, el tiro viene de abajo arriba, gogortasunez ere, rigide kadaberika zeukan besoetan, eta pensatzen dugu, lau ordu, 5 ordu edo hilzela, eta beste asunturik ez. Orduan, handi joan ginen beste gelara, horre Beazko kalera, eta han egon zen Mikel. Mikel ahots bera zeuden, horma orduan gela aterako gela, eta kalean bat zeukala lehioak, ez da? Eta Mikel zeuden horma ondoan, eta puztu odolaekin, orduan, bat zeukan niki kolor butano bat. Eta guk ikusi genuenean, nik ikusi nuen apoliau bezalakoa horrek esan, eta Isidro esan zeidan, son tiros. Eta zenbat, ez daki, bada entzun du, bero eta bestea, gero esango dizuet niri ideia asuntoaren buruz, baina ez kontau, baina dana zeuden lepoan, Bizkarrean, eta zelan esaten da, gerriko ondoan, ez da? Eskuman gerriko ondoan, eta danak konzentratuek. Orduan, pentsatxe genuen lehenengo momentuz hori persona batek bakarrik egin zuela disparok horrek, ez da? Bueno, Mikel ere, zeukala eskuman beste pistola bat, ez eskuman, eskuma ondoan. Eta Isidro eta biak hitz egin genuen, este le han disparado por atrás, este le han disparado por la espalda. Eta orduan paisano, esan zigun, al parecer ha venido corriendo hacia la ventana y se ha dado media vuelta para disparar al guardia que venía por el pasillo que le ha abatido. Eta gu jarraitu, no es posible, están todos los tiros concentrados, no tiene ningún tiro en los costados, todos por la parte derecha de la espalda. Orduan, logikaz, frente a frente badaude, tiros frente edo gutxinez kosta batean, alde batean ipini eduki behar duzu, eta. Bueno, kuartelillo joan, gure informen betetzeko, eta hau idatzi du. Lehenengo momentoz egin genuen hau, eta gero beste berriro egin behar duguna, DNI faltsuz zeukatelako. Etorri zen komandante eta kapitana. Kapitana eta komandante izan zire ofiziales de mayor rango eta normalki beti berak gurekin hitz egin zuten, ez da?
Don Isidro Salinas Gaminde y don Juan Bengochea Zorrilla, médicos de Lekeitio, médicos en ejercicio en la localidad de Lekeitio, Vizcaya, y Parkatu, baina es que ni literalki nahi nuena etxateko, baina bueno, médicos de Lekeitio y designados para reconocer los cuerpos de dos individuos que se hallan en el piso segundo, número 36 de la calle Tendería, certifican que personados en el piso citado han procedido a reconocer los cuerpos de dos individuos allí existentes, resultando del informe efectuado lo siguiente. Ambos individuos resultan hallarse en estado cadavérico. Uno de ellos se halla en posición de cúbito supino y presenta una herida por arma de fuego que entra por la región anterior del cuello y tiene salida por la región occipital, resultando ser de la comprobación efectuada en el Documento Nacional de Identidad. Se trata de José Ignacio Llorente. Bueno, el otro individuo se halla en posición de cúbito prono, y presenta heridas múltiples por arma de fuego en región dorsal y cara inferior del imitoras derecho. La muerte de ambos data aproximadamente de 4 a 6 horas. Y para que conste, expiden y firman el presente certificado en Lekeitio a las 17 horas del día 2 de septiembre de 1972. El otro individuo de la comprobación efectuada con el documento de identidad resultó llamarse José Javier Iglesias de tal. Baina DNI biek falso ziren eta orduan egin berriro beste zertifikado, beste normalki nik idazmakinatu eta Don Isidro diktatu egin zuen, ezta? Vale. Bigarren zatia izan da las autopsias. Bueno, joan ginen etxera, sin más, pues listo, baina gero Domekan, horrengo eguna, 8:30 diktu zidaten kuarteliotik. Nik esan nion, Arantxa, estos ¿qué andan? Podían haber dicho ayer algo, ¿no? Baina, eta esan zidaten, don Juan, que ustedes tienen que hacer las autopsias, venga al cementerio. Hau aste honetan idatzi dut, ez daukat papeltsua, eta igual zu badakizu eroimena nolakoa den, eta beti aldatzen gauzak, eta ipinen zehorze bategaz, zehaz mehatzez da, baina ideia bai, hau ipine genuen autopsiak horiek. Zenki, cadáver de unos 78 estatura, izen barik, baina características externas. Causa de la muerte, parada respiratoria por lesión de centros encefálicos vitales. La causa de la causa, por fractura traumática del cráneo, que interesa base del cráneo, tronco del encéfalo, cerebelo y lóbulo occipital. Y la causa inicial fundamental, producida por proyectil disparado por arma de fuego. Orduan secuencia, segurazki secuencia, pentsatzen genuen, asunto nolako izan zen. Orduan zenki tiru hartu zuenean, kontzientzia galdu zuen. Badaukagu, burminan daukagu sistema retikular bat, sistema de alarma, eta orduan istripu handi bategaz, etxeko elektrizitatea modukoan horiek magnetotermika edo horre, momentu baten kontzientzia galtzen dute. Pentsatzen genuen hori, zenki kontzientzia galdu, eta erori zen,
eta koman sartu. Bueno, koma inicial, koma vigil, koma progresibo, eta baina bai bihotza, bai birikiak ondo zeukan, eta orduan bizi zen. Trakea apurtua zeuden, eta ez da trakea bakarrik, orofaringe bai, eta probablemente, hau ja diskizizion bada, probablemente, haizea hartu eta bota, zarata, hori zurrunka, esan zutela, estertor, esaten dugu, eta ziurazki, Mikel berengana joan zen, eta ahoz gora ipini, laguntzeko. Zenbat denbora egon zen koman? Ez dakiko, ordu berdi edo, momentu baten hori presioa, buru mina presioa, zentro respiratorioari amatu eta oxigeno barik 3 minutotan bihotza ere paro egin zuen. Murgi, cadáver de 1,68 de estatura, etc. Causa de la muerte. Parada cardíaca por shock hemorrágico hipovolémico. Por hemorragia digestiva masiva, por rotura explosiva del hígado, causa de la causa. Producida por múltiples heridas de proyectiles de armas de fuego, causa inicial fundamental, que interesan también diafragma y base del pulmón derecho. La secuencia, segurazki, Mikeli hori tiro sartu zuenean, erori zen lurrera, kontzientziarekin, noski, baina hemorragia digestiva, digaz, gibela, pensatu dut ipini genuen explosivo, rotura explosiva zegoela, ez dut baratzen, baina hemorragia handia horregaz, normalki intentsioa baja eta bajatzen da, eta sok hipovolemiko sok sartzen zen, eta badakigu bihotza odola galtzen baduzu 20-30 ezin du jarrera joan, orduan bihotza apurka lehenengo estrasistolek edo arritmia pulso batekin, eta azken finean amatu zen. Eta 3 minutu gehiago burmina. Parkatu, igual... hipotesis da... A ber, ikerketa. Medikoak egin genuen gure lana. Ondo, txarto, txapuza, estxapuza. Baina egin genuen, alde batetik esan genuen zelan certificado de muerte violenta zeukelan, kadaberez altxaktzeko, hori da, levantamiento del cadáver, eta gero, zein izan zen la causa de la muerte. Ni pensasen du, danak basakite garai hartan, que había 2 que habían matado a la Guardia Civil y que había sido a tiros, hori. Baina, bueno, hori da lehi ez esateko. Baina horrek ez da danak. Iragiria eta autopsia, punto bada, baina nor egin zuen, zergatik zelan. Eta hori egiteko zu badakizue badago ikerketa bat, eta ikerketa legal esaten dute, polizia legala esaten dutela, eta bar. Eta garai hartan, komandatek esan zigun zelan hori jurisdikzio militarra zela, eta orduan nor zen Leketioko Guardia Zibil operatiboren burua edo arduraduna. Nik ezazki, nik pensatzen duen, eta pentsau ere bai, komandante zela, hori izan zen ofizial de mayor rango, arregatik. Eta nor zen ere Leketioko Guardia Zibilaren operatibo hartan jurisdikzio militarrako epaile burua eta ikerketa burua, hori ere ez dakit. Pensatzen dut ere, komandante izango zela, hori ofizial de mayor rango zeugalako. Baina, klaro, azken finean ez genekien, ez zer egin zuten hainbeste denbora Zenki eta Murgiekin, bere bakarre sartu ziren, ez ikusi ez proiektil bat, ez besteak zelan zaten hori kaskillorik ez, eta badiru gauzak garbitu daude, eta igual ipini zuten korpuak guk hori
ipintzeko, noriakin. Nik uste dut Mikel hori odol horregaz eta pensatzen dut ez ukitu, baina zenki igual bai. Orduan, victimarioak, causantes de las víctimas, lógicamente, biktimak sortzen dituztenak, Guardia Zibilak, komandantea. Biktimen bizi eskubidea zaindu eta defendatzen dituztenak omen dira. Eraiek eragindako biktimak. Orduan, los victimarios eran los encargados de defender los derechos de las víctimas. Bertan, badago, ikusten duzu hau, logikaz txapuza handiz izan zela. Ez dakigu nor sinatu zituen aktaz, nor agindu zuen, nor esan zergatik eragin zituen heriotzak, eta hori ez dakigu. Eta orduan bi teoria daude, asunto horren buruz. Bada, la teoría del enfrentamiento, de la confrontación, la teoría oficial, eta esta teoría da la teoría de la ejecución, del escarmiento. Baina bi teoria dire, eta bi teoria demostración behar dute, eta ezin dugu demostratu. La teoría del enfrentamiento, irakurri hobeto, agertu zen domeka hortan periodiko, nik Ilterri joan nintzen etxera eta ogia eta egunkaria erosi nituen, eta La Gaceta del Norte izan zen, eta lehenengo horri aldean agertu zen. 2 miembros de la ETA muertos en... Orduan, izan zen el día 3, orduan autopsia kaliente eta estado guztietan bat eukate teoria oficial. Ez da luzea, baina irakurri dizu. Con esta noticia, luzea da, nahi baduzu ikusi hemeroteka erreza da, bai ABC, bai La Vanguardia, ipini hemeroteka, eta gero día 3 de septiembre de 1972, eta ipini eta Lekuitio, eta irakurri duzu. Con esta noticia se procedió, noticias egiten dute, la noticia de que había 2 personas de ETA allí en el piso. Con esta noticia se procedió de forma inmediata al cerco del edificio por fuerzas de la Guardia Civil de la 541 Comandancia, La Salve. Sospechando ya con fundamento ante la negativa de los ocupantes del piso de abrir para franquear la entrada, se procedió a desalojar el edificio para evitar pudieran sufrir daños a algunas personas en el supuesto de que se emplearan las armas, siendo intimidados los posibles ocupantes del piso al salir del mismo, a lo que respondieron desde un balcón con disparos de armas automáticas contra la Guardia Civil, quien repelió la agresión desde la calle y las edificaciones situadas enfrente del edificio en cuestión. Garrantzia da, ematen du bi datuak. Que cercaron, que formaron un cerco, utilizaron la casa de enfrente, eta horrek egiten dute gauzak ona, eta gero que les tiraban con armas automáticas, armas de repetición, normalki pistola badaude, baina normalki izan da fusil, subfusil, ametrallador edo bestean, ¿está? Posteriormente apareció en un balcón del edificio uno de los individuos diciendo que quería entregarse, Mikel, combinándole a que arrojara las armas, tirando él mismo 2 pistolas y una metralleta por la ventana. Una vez lanzadas las armas, se le combinó a que se entregara y como no lo hiciera, al penetrar en la vivienda, la fuerza se vio sorprendida por la rápida acción del citado individuo, quien comenzó a disparar sobre los guardias que se aproximaban, repeliendo estos la agresión de forma inmediata.
lo que originó la muerte del agresor. Una vez en la vivienda se pudo comprobar que en una de las habitaciones de la misma se hallaba otro individuo, ya cadáver, presentando una herida en la garganta, siendo recibida en los primeros disparos cruzados con la fuerza. Ahora la teoría de enfrentamiento. La teoría de enfrentamiento dice, oye Betty, ellos han empezado primero, ha sido legítima defensa y no había más posibilidades, ¿no? Baina, bueno, beste teoria, teoria de la ejecución. Igual, esan behar dizu zelan, garai hartan Guardia Zibilak arma reglamentaria izan zen, CENME, su fusil, ametrallador, su fusil de asalto, zioten, eta zuhiltzaile modukoan, zuhiltzaile mangera egiten duten, horrek, CENME, nahi baduzuzuk atzamarra katillo, zuk zelan sakatu baduzu eta ezkendu, orduan kargador osoa irten da eta kontu zibili. Orduan hori alde batetik, eta beste aldetik ez pentsa 40 Guardia Zibilak CENMEekin disparo botatzen eta eskilara igoten, eta horrek ez da posiblea, arriskua handia, berentzat ere zeukate asuntua. Eta normalki badago talde txiki bat, 5 edo 7 edo 6 edo, ez dakien beste personak, egiten dute asaltoa eta preparatu, besteak dira apoio, hostigamiento eta beste gauza. Baina kutun edo asuntoa izan da talde txori. Badauka arduradun bat, normalki izan da ofiziala, probablemente el teniente. Nik ez noen gogoratu, baina, seguramente. Eta gero, talde horretan beti dago francotirador bat. Orduan, lógicas, ez da? Hicieron el cerco. Tenían un francotirador, pues en el cerco estaba el francotirador. Teoria hori esaten du. Eta orduan, francotirador hori, momento konkreto baten ikusi zelan zenki balkoiara joan zelez, da? Balkoia zeukan horrei bi eta erditik gora kristalaz eta erditik bera txapakumenez edo. Eta orduan zenki ikusteko hurbildu zen eta besteak ikusinean lehenengo, hau ja, imaginatuz, ezta? Orduan ikusi lehenengo hilea, gero bekokia, begiak, eta disparo, disparo oso preciso izan zen, disparo izan zen, erditik eta bat bakarri. Zupentza hori disparo de CENME de asalto, normalki ez da bat, bi edo hiru, edo ez da hain preciso, baina posible izan zen teoria de enfrentamiento? Bai, posible izan zela, da? Txiripas, vale. Probable? Bueno, joera badaukan egit beti, eta danak, lekiti osoa, esateko beste berzioa bazeukala fundamento handiagoa. Eta, esan hori txiripas, berak ere bazakitela, bat hil zela, Mikel esan zuel, hori, ez daki, nik ez nuen entzun, baina entzun berak esan zuela. Vale. Bueno, eta Mikel argi zeuden hori disparos atxetik eman zutela. Orduan, de frente ez, de costado ere ez. Orduan, teoria de la ejecución, Mikel Ergaz, fundamento zeukala. Berak posible izan zen, berak izan zutela, tiroka egin zuela eta horre, enfrentamiento eta horre, hombre, imposible. Igual ley de fugas modukoan, ez da? Hori posibleago izango den. Baina probable ez. Probable, segurez ez. Metro bietatik, bat erdietatik,
ez eukala kemarropa eta horrek ez, eta Guardia Zibil bat kargador osoa bota zuen Mikeli. Kargadoreak normalki hogei bala zeukale, pentsatzen dut, irakurri dut, 30-ko ere bai, nik ez dakit, hainbeste bider, ondatzare egin du, gogoratzen nike hori Tulor Butano, eta egin markak 10 eta 10 ikusteko gutxi gora bera hola izango den. Baina ez kontau, ez Isidro, ez nik ez nuen kontatu hainbeste ziren, baina azken finean ni pentsatzen du kargadore osoa izan zela. Eta orduan Mikelen zeharkatu zuten balak eta horman aurka jo zuten ere bai. Eta horma igeltsu barik egon zen, nahi pentsatzen dut Guardia Zibilek handu zuten balak eta horrek eta garbitu apurtxo bat, normalki han odola edo zehose batekaz eduki duela. Bueno, orduan, existe una duda razonable de la teoría del enfrentamiento y una posibilidad real a favor de la teoría de la ejecución. Bueno, baina bai teoría del enfrentamiento, bai teoría de la ejecución, biak legala ziren. Garai hartan frankismoarekin, ointza esaten dute separación de poderes, nik ez du sinisten hori, baina bueno, zu badakizu. Garai hartan había un esquema según la cual la justicia militar era competente, con vis atractiva, en perjuicio de la justicia ordinaria, para conocer de todos aquellos casos que presentasen un elemento militar, fuera este subjetivo, personal militar, objetivo, materia. El régimen franquista devolvió a la jurisdicción militar su poder anterior a la República, un poder corregido y aumentado. Eta esaten zuten militarrak guztiek, no disparamos para matar, disparamos para defender a la patria. Kasu honetan España. Eskatu arrepentimiento nik uste dut. Bueno, amaitzeko, nire aitite Remigio Zorrilla izan zen Bilboko aguazila, gara hartan esan zuten Gindilla, Gindilla. Eta nazionales sartu zirenean Bilbora hil zuten Derion eta fosa komun bati bota zuten, komunista izateagatik. Eta gero, en los años 80, zeniriak esan ez daki zertarako behar dute zertifikau de función bat, eta ni lortu nuen zertifikau hori eta irakurri nuen, zelan Remigio hil zen, causa de la muerte, orden gubernativa. Eta pentsatzen nuen, igual agian, hobeto, izango zen Isidro eta biok autopsia horretan la causa originaria orden gubernativa. Baina ez zen bardina. Remigio izena eta bizena zeukan. Eta kargoak, comunista de vida licenciosa. Baina Senkitamurgi izen barik, ez ezagutu, cadáver, individuo, cuerpo de 1,80, izen barik, eta kargu barik, noski, ez ezagutu, ezin duzu ipini kargurik. Horregatik niretzat asunto izan zen justizia preventiva. Hori modetan dago. Nahiko. Lagun, Senki eta Murgiren familiakideen tarteukiko eurak lehenengo pertsonan historia euselan bizia ben kontateko, eta lehengua Jose Benito Mujika Senkin arrebakengoa beberba, eure dira Izaskun eta Pili Mujika.
eskerrak ematen dizkizugu, ez oraingoagatikan. Orain dela 43 urte ere, Lekeitioko herria, tinko zinetelako plazan gu, Paskal ondoan honea iritsi ginean. Eta urtero joan zarete, ospatzen, oroitzen, ez ahazteko herri hontan zer gertatu diren. Beraz, oso urdurinago dirudi, atzo bertan gertatu zela. Osa, nago, eta mila esker. Bueno, ni Euskal Zalekoa nintzen garai hartan, eta zarautzen zen Euskal Festa, haur txikienak, igande hortan. Eta larun batean ibili ginen, aurrak ospatzen, paiazo jantzita, eta bar. Orduan, etxera joan ginen, eta goizan goiz, Euskal Zaleko taldekide bat etxera etorri zanaz, elkartu egin barkera ja, porque inguruko dantxari dana zetozien, Lekeition 2 gazte erail dituztela. Gura, maia jarraitzan urduri, eta lasai ama. Bildu ginean, eta egunkarian, argazkia. Eta, zer dan egia, norberia, bainera ez dugunanek geurea izatea, ez? Eta, itxegiten ginean, esaten du, festa bertan bera utziko dugu, eta bar, da ginean itxegiten hortaz, ordurako gobernadorian abizua zegoen, zarautzen festa egin behar da. Eta horregun bilduta ginen hortan. Eta argazki ikustian, gogoratzen nintzen, txela asko egon ginela beraiekin, eta nola jardun ginean, brometan da bar, jolin, izenagatikan. Eta horren zaten, gurea da, edo bestea da, osea, beste zarauztar bada. Horrekin nahi zen, zuek erabaki nahi zuena, baina ni etxera noa, espada ere, eta ama nola urdurik eta gelditu dan, Eta etxera ninduala, bat editu zidan, izaskun! Eta nire reakzio izan duzen, buelta eman dezan, ez da gurea. Oiuk, ez da gurea, eta deitu ziola beste komendokide batek, gurea zela. Orduan, etxera joan, esan da, ja organizatzen hasi ginen, herriko hainbat jendekin, eta egia esan, PNV-koak, eta dena, talde bat osatu ginen, eta honea etorri ginen. Eta gogoratzen naiz, honea etorri ginenean, nola plazan, itxita zegoen dena, eta zendetenan etxerita, eta horrek ere ematen zuen, kontxo, Eta ibili gina salbean bestean. Eta tristea da, zeudela, ja lurperatuta. Lurperatuta zeuden. Dena gora zebilez josita eta bar. Claro, aizpa pili gelditu zen etxean, ordu zegoelako, eta honek usten zuen, jake gurea dan ziur dakigu, gorpo ekarriko ez, eta aberre mendikan deitzen diguten. Eta begira gu nola jakin genuen berria etxean. Osea, orain beha kontatuko izue anekdotari. Eguardion. Nitxean genden, aizpazarren eta bilok, perpatzen, armaiuak endu, komedorekoak, alfombra jarri eta ekarriko zuela, jak eguria zan da. Hortan, arratzaldeko 3 ez zuen zerre abixatzen zerrez, eta atia gozuen. Josuen atia, eta arten itzani, eta 2 guarda zebil. Eta santzien, familiares de Benito Mujica, sí, soy la hermana, pues que se presenten en el cuartel. Eta orduan zan nion, ¿qué es el nuestro? No sabemos nada. Junitzan behakin, eta junitzan, aurreneko pixua jonitzan, eta orduan zion guarda zebil zautzan dana aintzizun behak, txerri mutur deitzez joen, naskarri bat, eta orduan eakutsi zian, argazkila eakutsi zian. Argazkila eakutsi zian, lurrian zeon, gerriz gora erropi gabe, eta hemen txetzakan bada, hemen txe. Eta santzian, ¿qué es? ¿El nuestro? Sí, es el nuestro. Menudo asesino, menudo demonio. Ojalá esté en los infiernos. Y vaya peso que os habéis quitado de encima, quitando un asesino de casa. Holako, baina, kristonak esan zizkian. Karo, ni isili gelditu nintzen, porque pentsatzen nun, kriston bildurra gendun orduan danok, zehoz esaten manun, ez zuela karriko itxea. Eta, espero, aldein nun handikan, eta itxea hilatu, eta arrabizan, guria den. Eta, alaxen, eta gero, azaldu zian hauek, zazpitardik, 8 galden, gabian. Eta zeta, enterratuta. 10 ja, enterratuta. Zebela. Osea, guk inorrez denun ikusi. Ez gorputzik, eta ez zerrez. Bakarrak ez deula ikusi. Eta hauek bai. Guk ez
eta gero, hoxe, dotor ginen, beste zerrez. Eta eskerrik asko da nahi. Nik esan nahi dut, Murgin gorpua hemen dago. Baina, gu 15 behin, gure amakin, likeitu etortzen ginen, lorak ekartzea kanposantura. Eta gure indikan gure amak esaten zuen, ez, guri hau indikan azalduko zaigun mendian esanaz, ni biziri nago, ama, bale, ez da. Eta azkenian, 15 honea etortzen ja, bideoie gainez, eta azkenian lortu gendun, urte bete pasata, gorpua zarautzera ematea. Eta gogoratzen naiz, kaja karretan zintikoa, eta goizeko zazpiretako, eta inortxore izan gabe. Familiarrak eta laguntalde bat etorri ginen. Eta poliziakin, poliziak bertan zirela. Eta orduan, zuleiak esan zuen, zuleiten da, beraiei egin arazi zeioela zulo batzuk, beste egitean baino asko zaundiauak, ez egitela zer pentsatzen zuten, edo alde ningo zutela, edo baino harrigarri izan zela. Eta kanposantuan, eta han inguruan danok, eta gorpu ateratzen, eta gure amak burua ikusi egin nahi zion. Jakiteko, lurperatzaileak esaten segun, ez, hau da Zarauzkoa Zamorenoa, eta beste hori Rubioa da. Baina, ama bat ama da. Eta gogoratzen ez, ikusi nizula. Eta gogoratzen ez, ateratzerakoan, hankare, la pusketa bat nola, erosaion da kiratza, baina jarrian, eta, hain betikan ateratzerakoan, koltsa batean zuen, eta burua oleintzun, eta kaudan hilia luzia, kanosua zan, eta esan zuen gurea da. Eta orduan, joan ginen, eskoltatuta, motoristakin da, Ondarruko irteraino. Eta Ondarruko irteran, Gipuzkoakoak sartu, eta debaino, eta deban Zarauzkoak eta sartu ziren, da kanposantua zuzenean, eta barruera. Eta guk, beti hori daukagu, gorpu ez gendula ikusi. Ez zigutela gorpua ikusten, guri jasatzerakoan, lorperatuta zeudela. Eta gero intiarrokoan ere, armatu zango goratzen naiz, kriston kontrolak, eta, gainetikan, angeldituta, eta guarda zebilak, hamaida pesamia ematen. Eta guolan, eta bestiak eltzen, iso, oseke, pasaditugu, baina izugarriak. Eta hori da, gaur bertan izango baliz bezala zen. Azkenean pasak ginen, egintzan da bardori, eta berriro dio bezkarrik asko. Eta gero esaten digutenean, ahaztu egin behar da, barkatu egin behar da, esaten, barkatu nork nori, esaten dinik. Guk ez dugu ahaztuko, barkatu ere ez, orain, nahi duguna da, bake bidean, behin lortzen dugun herri hontan bakea izatea. Baina ez edo impresiotan denak, onartuaz, eta baita ere, herri aske batean, libre bizitzen garen, hori da. Gure zea, baina ahaztu sekulan da barkatu, ni baina pin, ez da pentsatu ere, hori garbi. Mila esker. Murgin txandia, berene arreba Bego Martinez de Murgia dukagu hemen, nahi zunian Bego. Bueno, batez ere, askatu, porque tengo que hablaros en herderas, que es con el idioma que yo me manejo mejor, y estas cosas tan fuertes, pues necesito decirlas en el idioma que me manejo mejor. Han pasado muchos años, 43, y han pasado muy pocos, porque igual que entonces no se ha aclarado nada. No se ha aclarado nada y seguimos igual. A nuestros hermanos los mataron con el franquismo, en el 72, la Guardia Civil de Franco. Luego vino la de que estiró la pata el dictador, la supuesta democracia. Y seguimos igual. A Izaskun y la familia le identificaron de muy mala manera y al mío no le identificaron de ninguna. El único dato que recibimos es que era un chico muy rubio. Y a nosotros nos vino de Iparralde, pues así Radio Makuto, de persona en persona, palabra que era Miquel. Y
y anduvimos peregrinando, no pudimos tener reconocimiento de nadie de que eran los nuestros, identificar de ninguna parte. No tenemos aún el certificado de defunción y bueno, y seguimos en las mismas después de 43 años. Mi madre y el otro hermano ya han fallecido, estoy yo, y seguiré tratando de que haya un reconocimiento o una verdad, un reconocimiento de cómo aquellos guardias civiles franquistas asesinaron a nuestros familiares. Yo poco más quiero decir. Esto resulta doloroso. No se olvida nunca. No, como dice Izaskun, y como decía mi ama, ¿nosotros qué vamos a perdonar si nadie nos ha pedido nunca perdón? Y pues ya va siendo tiempo de que haya paz para todos. Y a mí no me importaría, pues no lo sé, ceder un poco, seguir rumiando, pero yo también necesito verdad, mi familia necesita verdad. Yo tengo que transmitirle a mi sobrina, que no había nacido siquiera, lo que nos pasó, lo que pasó en aquella época y lo que pasó a mucha más gente. Y yo, sobre todo, quiero deciros algo que para mí es importante, que no hay palabras en euskera y en herderas con las que yo pueda expresar mi agradecimiento al pueblo de Lekeitio, que nos dio acogimiento, solidaridad, amor. Por eso decidimos dejarle aquí con el pueblo de Lekeitio, que nos pareció que era el que más se lo merecía, más que su propia familia. Y muchísimas gracias, eskerrik asko, denos zuei.